Bi arrantzale dira Sumai eta Miren. Etxean afaldu, etxekoak agurtu eta itsasora doatzi. Sumai hasita, Iruna bertsu 8 handian. Abiatu aintzin, ola faltzea, sekula ez dut gustoko. Ongi baitakit hau irentsita, itxasorat dut nik joko. Ta ikusten dut azken aldian, arrasa sarre delako, gogoak ez etzerranagatik, alare joan beharko. Horrelakoan dugu bizia, aurrera eta atzera, lehenik itxaso urrunetara, gero berriro etxera. Tala joan ez ni sentitzen naiz, pixka bat lapur antzera, piratak deitzen diegu nahiei, haien arrainak entzera. Itz sinpleekin erran nahi duzu, zuk itxasoa nola den. Hartzen duguna beste bateri, oi diegula guk ken. Eta lapurrak gugeu girela, naizta duzun erraten. Lapurtu dugun apurrak ez du, guretzat asko ematen. Baina alere besteena da, guk sortzen dugun indarra. Beti berdina eskuak zarta, lainoa eta langarra. Naiz lan ona izan, mina ematen, didana gauza bakarra. Gure txekoek jan izateko, beste ikendu beharra. Sofrimendurik gabe ez baita, lortzen nahiaina zorion. Ongi dakigu arrainik ez da, atxemaiten hemen neon. Eta beste ikendu beharrak, naiz ez didan egiten on. Jakin nahi nuke gure uretan, nola zarrainik ez dago. Gure itxasoa egia da bai, ez da une ederrean. Tarrantzaleak aspaldi gira, egoeran gogorrean. Beste ikenduz gure arrainak, ongi zaindu beharrean. Eta besteak bezala fite, gira biok lehorrean.